bai, esperientzia ona izan da. Eta, lagunekin eta horrela. Nola adibidez gaur egiten duguna, gero nahi badugu kulturan edo aldatzen badugu ideiaz, daukagu ideia bandola egiten diren gauzak. Izu ere batzutan interesgarria, jakin maruzula ordenagailua nola konfiguratu euskaraz, gero lanabes horiek euskaraz agertu daitezen. Kontzienteaga naiz, igual euskaraz ikusten dugu gauza batzuk eta gustatuko litzaiguke batzuetan euskaraz egitea eta horrela. Ez dagoelako normalizatua eta gure artean ez dugulako egiten euskaraz. Ikusten euskarazko gauza gehiago, ikusten edo bilatzen, azkenean algoritmoak biharriko dizkizu euskarazko gauzak eta horrela. Eta zu post bat igotzen duzulean ere bai euskaraz jarri eta ez erderaz. Gehiago eta lagunekin hitz egiten dagoenean euskaraz hitz egin eta ez erderaz. Mundu izetan egotea da gauza bat, azkenean orain pertsona hienak erabiltzen dugu buiko orduan fomentatuko gehiago euskara erabiltzea.